Astebete barrua amaituko da Iruñean Ezker Abertzalearen alderdi berria sortzeko prozesua. Egun horri begira, batzarrak eta barne hauteskundeak egiten ari dira gaur, 250 herri eta auzotan. Sorturen buruak aukeratu behar dituzte, alderdiaren lehen kontseilu nazionala. Emaitzak ez ditugu datorren larunbatera arte jakingo, baina dagoeneko, badakigu, Asier Arranz izango dela sorturen presidentea. Idazkari nagusi kargua utzi geratuko da oraingoz, Arnaldo Otegi espetxetik atera arte. Bi horien alboan egongo dira, Idoia Aiastui barne antolaketaren alorrean, Juan Jose Petrikorena komunikazioan, Marisa Alejandro finantzetan eta Maite Ubiria nazioarteko lantaldean. Datorren larun batean, Iruñeko baluarten ekingo dio sortuk bere ibilbideari. 250 delegatu izango dira kongresuan. Helburua, Euskal Estatu independiente, sozialista, feminista eta euskalduna lortzea.